Herria Bildu, aspalditik ari da TTIP-ren inguruko berriak zabaltzen, TTIP bera, Europar Batasunak eta Amerikako Estatu Batuak adosten ari diren eta negoziatzen ari diren akordio komertziala aztertzen eta salatzen. Oso posizio argia dugu eta berezik importantea iruditzen zaigu ba horren berri ematea eta gizarteratzea. Horregatik gaur hemen konferentzia bat horri buruz, Bruselasetik, UNGL taldetik ekarri dugun aditu batekin, besteak beste, negoziazio horiek sekretuan ematen ari direlako, eredu neoliberala muturreraino eramatea proposatzen duelako akordio horrek, eta akordio horrek benetan eragina izango duelako gure eguneroko bizitzan hainbat eta hainbat esparrutan. Horregatik iruditzen zaigu ikaragarri garrantzitsua horren berri ematea eta horren aurrean erreakzionatzea.